Kaixo, zemuz geha. Egungo egoeri buruzko ikuspegi bat ematen saiatuko naiz. Zeidan gertatzen nola ikustetan nik, ez dakit. Baliagarri izango zaizuen, baina bueno, nik inengoet ez. Bi joera daude bizitzeko esango nuke. Hemendik berako hau da betikua, herritarrak, edo sendilen, edo taldeka, benetako herrikidegotasun bat esango nuke. Horrek beharrezkoek betetzen ditu eta honek iraupen badu, iraun egiten du. Hau da, Euskal herritarran artien, egiten gendunez, basarri eta herritek eta zeuden. Gaur egun azkenengo urtietan aldatzen dihu ez, baina askoz ez azkarrago da ez. Hemen beharra betetzeko honetan, irabazilek sortzen da, gizartien hau gerta da. Eta orduan, fabrikak eta fabrika handi joek eta mundu handi joek eta horrek sortu du, onura asko sortu du, gauza asko eukitzeko gai gea oin. Eta beste milika gauze erreztu. Horrek ere ordi galeraren bat ote du, hor gabiltza, ez? Gaur egunien gaude irabazi hauekin, irabazi horien morroe sortaraztegea, beha da tresna bat, esango duke ez, eta tresna hauek berdute benga eta benga egite hori, orduan morrontza baten bizigia era horta. Lehengoko bizitzetan zen, gehiago egin bolara baten lana, gero usta jaso, ospakizune, eta bar. Gaur egunin bihurtu geha morroek, kate baten morroe, ez? Katien. Orduan, baina honek ematen digu bakoitzei bere geure neurekotasun bat izateko aukeri, ez? Egoismo berderaz ez, berekoiak bihurtzeko aukera. Zeratik, nik etekin badaltatzen eta nik indetin berrekoa eta ez, bai, amengu naiz, baina ez naiz, eta orain bai, eta orain ez. Eta orduan, hemen ere, hemen digen, honen agintaritza edo antolakuntza guztile, agintaritza, prinitu gorrien jarri ditut gure eskun daudenak, ez? Besti die, pixket, geuretiken sortute dauden horiek eta horiek die gure guk bideratu behar ditugunak, alegetenik behar bat betetzeko sortzen baldin maet tresnaren bat, baina tresna horren morroe bihurtzen baldin ma naiz gero, ontxo, atzerak aguz, ez? Gaur egunin, hemen gaude, ez? Jende gehiena gau behartute, behar baten bizi da, izen berrien parte hartze bat, erreien, nunbaiten, gogorra izitea hauke, baina parte hartze bada. Ni naiz hemen barruko, eta hemen berriz naiz ni hemengo behargin bat, behartut edo bat, behargine. Behar hortara eta agintaritza honek egiten duena da behartu hauek bideratzen jun. Orain digen ere, gure gizartien onura asko nola sortu dan, berekoitasun handi baten bizigea. Eta, karo, irabazi hau eukitzeko, hau mendebal guztien gertatzen nahi dena da, zea da gertatzen, bat, behartu kaitza gehala asko, zeba, topatzea galako, aurkitzea galako momentu honetan, irabazi handiak eta izaten. Baina, nola, irabazi izateko makina hau geota handio juten da, horre berditu, eskulan merki berdu, eskulan merkie. Orduan, ez nahi, etorri bat sortzen du, merketzeko. Behartu hauek merkeago hartetzeko. Bestela, berekoitasun gehiagikin ongoa. Baina berekoitasun hortan dagoen jende guzti horrekin ere, zerbait egin berra dauke. Eta orduan, bideratzen ditu mugimendu batzuk oso berekoie dienak. Eta hezkuntzan mailan ere, haidie oso berekoiek sortarazten. Bat, adibidez, nabarmena ikusten dana da, berekoitasun honetan, oin dela gutxi da hemen filosofa inglesa bat, ez? Pixket ezatezuna filosofa horren teorie, bai, teorie, ez da praktikoa, baina
praktikan gero esango ez ematen duen. Teoria da, gizadilek espalin maigu gauze zuzen egiten, izadilek esan dut ez, izadile beak, bizile beak espalin da zuzena, gu zuzenduko du. Hori da, berekoitasunen daun handitena. Eta orduan, dinamika horrekin iristen gea, nire gorputzek gaizkinde dagoela, nik naetena izetia auketela, bihurtzen da eromen bat. Eta eromen horrei haidie auspotzen, hauetanak nunbaitetik kentzeko. Nundiken, iraupenik ez dezaten izan. Gauzek joa haidie sortzen, baina hau dinamika sozialetan da ona. Osasungintzan ere, on lotute da osasungintzakin. Osasungintza ez da osasungintza, da nire koitasun aurre egiteko edo ze gauza. Baina azkenin, movimento, sexu aldaketa eta guzti hori da oso ni, nire gorputza eta nire sexua eta nire ni horrekin, baina horrek irauteko etorkizunerako ez da biderik. Ez da herri batek berdun ezer, eta bakarkako baten jardun antzu guztiz. Eta ez geha hartzen gauza horietaz. Eta hori dana martxan dago. Eta guk, Euskaldunok, nahi aldeu gure herrie iraundezan zerbait eitie. Bai, ala ez. Jakin berrin gaude, ulertu berdeule, zein dien beharrezkuek herri baten osatzeko, herri bat osatu zeroteko, ez? Norbait izango duke, bai, ni diru asko atako diat eta horieteko, bai, oso ondo. Baina, gu espagea gai herri bat izeteko berdin horiek egiteko, nahiz eta kulturalmente gela baten sartute egiten ez dakize kultura, espalimagea gure beharrak euskerazai eta euskaldunen artean egiten, amaiari torrekoa, nik ala ikustet. Eta orduan berdeu sortu benetako biziko gauzetan, jarrerak, jokabidik, jatorrak eta zuzenak, jatorrak da, benetako buruzagitza bat sortu du dadin, barrezko ikustenik. Taki baleo gardean, baina nik uste jabetuin berdala ze gertatzean gauze bakoitzen, jun berdin zehozerren kontra. Jun berdeu beharrezko horiek betetzea. Ikusi zertan beharrezkoa eta beharrezko hori eitea. Besti beha galdukoa. Idazien nahi zuen egiltzea dana ikustu nahien. Eta herritar batek berdune da benetako herritarra bere ondun. Taki bala joan, baina bueno, hau ikusten eta beka, zaitu gaitezet.